abenduaren 3an jarri deuia, igandearekin. Eta hor, egingo deuna da, Galtzaundi euskera taldearekin batera prestatzen ari gean, ez dakit nola esan, ekimen, ekitaldi edo horrekin bat egingo dugu, eta lelo horrenpean, 3 ere, euskerak 385 egun. Hoxe horrekin. Eta guk animatu nahi ditugu plazara egun horretan igandean, euskararen egunean, goizeko 11:30 plazara gertuatzea jendea, gauza polit bat egingo dugulako. Gero, daukagu abenduaren 4a, astelena, euskararen eguna pasata, baina, umeekin egiten du, honek ja badu aurreko urtetako ibilbide bat, eta urtero egiten dugulako, umeekin ospatzen dugu euskararen eguna, eta, umeek goiz partean egiten dute, beraiek ikastolan ospatzen dute, hainbat gauza antolatzen ditute, eta ekimen egiten dituzte euskararen eguna ospatzeko, eta gero eguerdi, arratsale partean, dena kale jiran plazara, eguraldi ona, eginezkero plazara etortzen zaizkigu. 3ak eta 4 denetan izaten da pixka bat plazaratze hau, eta kale jiran etortzen dira, eta, hemen egiten dugu pixkatolako festatxo bat. Data zehatzik gabe, baina egun hauetan, nahi diogu bultzadatxo bat eman, lehen egin genuen, baina, bultza bat eman nahi diogu, abizenak euskal grafian jartzeko kanpainari. Ze aukera eta errestasun dauzkaten azaldu nahi diegu, eta bertaratu daitezela udaletxera, informazioa eskatzera edo bertan egitera gestio hau. Oso gauza erresa dalako eta askotan, ez diogula heltzen, baina nahi diogu bultzadatxo bat eman honi. Eta, azkenik, neurtu da kalean zenbat euskera entzuten dan. Euskeraz hartutako laginetatik, kalean neurtu dan elkarrizketa guztietatik, euskeraz izan dira, 178,1. 178,1. Eta gaztelaniaz, 19,8. Eta gero beste kopuru txiki bat dago, beste hizkuntzetan jaso dian elkarrizketa batzuk, 2 izan dianak, 2,1.